Kontzertua izango da azkeneko diskoaren aurkezpena, beste denbora batean diskoaren aurkezpena. Eta berezitasun bestela, bueno, olako tarte bat izango dugu. Nun Josu Tabiok eta bai taldearen babesarekin ere, ba, ertzainaren hainbat kanten errepasua egingo dugu, bi formatoetan, bikote bezala eta taldearen babesarekin. Hortik aparte izango dira baita ere, bueno, bidatu berezi batzuk. Baina gehien bat olako giro intimo bat, giro txiki bat. Eta nuen disfrutatu hasiera batean, gubion artean. Eta, bueno, hortik aurrera kapazak bat dira bestek ere gurekin ez, parte hartzeko disfrute horretan, ba... Jarri nintzen Aurrak maitaleak eta jona monak pizten doaz Bizialdi bat gehiago daukat aurretik Beste bizia Bueno, kontutzen hartuta ja ni azalditik nahiko erretiratuta nabilela estenatukitatik eta holan Olakoetan beti sentitzen naz erreskatatua. Baita, eskait. Itxaso zabal batean galduta ban egon moduen eta lako baten txalupa batetik, torri, zango balirate moduen. Beti ilusioa egiten dauen kontua da eta pozgarria da. Ez da nire asmoa zenatokitan jarraitzea. Hau salbuespen bat da. Baina hori, ba, zango nuke ilusioz eta bai, eta erraskatatua sentitzen da zela. Baina hori gero hau izango da beste nun bait, zorion txin, beste nun bait.